Dakizien bezala, urtian badira bi solstizo, udaberria eta neguberria. Udaberrian, ekainaren edo maiatzaren 21 edo 22, uste itauten 22 zen, eguna luzenik da, eta 24 ondoko egunak gaiak luzatzen nahi dira, eta hortan jondane johaneko suiak pizten dira, holaxe simbolikoki ekiaren hasteko leheneko hiduak dira, eta aurten eginik izan dira hasteko Sant Antoni eta ez dakit heben bazenez, heben ebai, hargon ebai, hoi hamatoge. Eta gau egun, aipatuko dugu bereziki, neguko solstizoa, zeren 21 arte beti egunak laburtzen nahi dira, gaiak luzatzen, eta hor leheneko jentek eta mundu guzian eta partikulazki ipar hemisferoan izigarriko beldura bazien gaiza hortaz eta gero abentiaren 25-eko ohartzen dira egunak luzatzen nahi diela eta ez diala gaiak eguna iretxirien. Nahi nuke ohartazi, doidoia bizpahiu gaiza, ez beitzen lehen egutegik edo kalandrierik edo eguraldi edo meteoren emaileik gure aitzinekoek bazutien holako ezagugarriak, eroperoak. Nahi dut aipatu ezagutienak Stonehenge, han argizagia, munduko kromlekik handiena da, eta han da egiazko, munduko egutegik handiena, eta han solstizoak eta denak agere dira itzalaikin eta ekiaren eta argizagiaen argiekin. Gero badira Machu Picchu, Hego Ameriketan, eta Euskal Herrian dudaik gabe azalegi eta okabe. Beraz, erraiten aldugu, maskada inhautia hasten dela 25an, bena maskaden lehen emanaldia egiten da Usian, urtatzez, saldu azken urte hoitan, ene gazte denboan urtatzez egiten geni, mena mezpean rebelion mazin behita petiaretik, ordean, rebelion bihamena, ez dia haizu akturak maskadetan agertzeko, eta nik lehen maskadak egin utien hoita urte nutin, eta ohatzen iz, eta aliamde, hantsek, rebelioa egin egunin eta buhandiska, eta alzaiarek arruza bezan fresk, ez zien rebelioik egiten, demora hartan, geho ondok ultimalkit egin ziela. Bera bon, hoie behar da agertu. Beraz, maskadak hasten dira urtatzez, akabatzeko inhaute aste hartez. Gero hauste eguna, sanpantzarten eraztia, kontuka, eta gero olhabareiu, eta bakotxa bere etxerat. Mila bederatzu ehun eta lauian, altsukutare plantatu zutiean maskadak, eta zihigat joan zielaik, zihigaren ganik lazgari gaizki erezerituik izan zutia. Bereziki braunle denboran, bestiak beste, zamaltzainai zamaia hautse ziean, eta bilhaska xerkatu. Zer nahi dut, neskatilak hartzen zitzeian.
Hor, ze luzaz hori entzuninin aspaldin eta gertakai hoi, eta hasien has, eranen dut ere, ordaia galtzukutarek egin zeiela zihigarer, zihiga eta gamea uste dit biek algarrekin ziren eta segure, jintzielaik galtzukutarek huilatu toki zuti. Huilatu toki eta nigarez oro, eta geho, besta egin, iziariko besta ere egin ziren eta oro lazgari alagea joan, eta hoi uste dut, mila bederatzen eta hamalaua zen, pentsatzekoa da, hamalaueko larazkenetik aitzina, batak eta bestik hezti zutiela, ipareko handeren bidian, sebende dame famatietan, eta handa, senteiak, sartu zeitzela, bater eta bester.